Lehenengo momentutiko ikerketa objektua oso interesgarri iruditu zitzaigun, arrazoi ezberdinengatik, baina nik bi azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik, kontzejuetan parte hartze horrek, parte hartze formala eta informalaren arteko zubia egiten dulako, parte hartze politiko konbentzionala eta ez konbentzionalaren elementuak ditulako, eta beste aldetik ere parte hartze instituzionala eta parte hartze sozialaren joera barne biltzen ditulako. Eta beste aldetik ere, inbizibilitatea eta, bueno, edo ikusezintasunagatik, ez? Kontzejuen errealitatea ikusezina da, orokorrean, eta ez jakintasuna handia dago horren inguruan. Eta emakumeen parte hartze politikoarekin, ba, olako zerbait gertatu da, ez? Alase, tradizionalki alase izan da, eta oraindik arlo izkutuak ditugu ikertzeko, batez ere tokiko mailan. Ez jakintasuna horrengatik, interesgarri iruditzen zaigu ere, ikerketa aukera ematen dulako, kontzejuetan gertatzen dana pixka bat azaltzea. Kontzejuen funtzionamentoan sakontzeko, eta beti ere emakumeen ikuspuntutik.